ze oso ondo intzatu zenun asiratikan. 1989 urtea guatzezea. Atzo izan balitzu ezela. Atzo izan balitzu ezela, sorginen laratzen hasi zinean zu etxion dan. Lehen irudi batzuk ikusi ditugu, baina entzun ere egin nahiko genituzte. Sorginen laratzen, eta gero hasi da biak. Nekatuta txiri buelta horren ortean, aliaz. Ai, ama, Jesus Maria eta Jose. Ikusiko ite bando, ni? Venga, bai, bai. Venga, ikusi. Jake oportunidadea hau ematen dazun ez da, ba... Ze... Aprovechatu ingo dut, ze... Zuma... Ba... Rollo xamarra da. Bueno, rollo hundia. Ta... Ta... Ta txomin... Txomin... Nor da txomin? Langile esplotatu, ha? Eixe... Ara, nor dugun hemen? Olatuetako konkorduna? Ara, dirua lortzen ez baduk, arazo larriak izango ditu. Entzun, hankak txikituko ditia. Andone, hasi berriak, Malote tio buen horro, Esaldia nola da, zer dun konkorduna? Ez dakit zer esan, eske bakizu. Ez ziren, txulo matoia zinen zu. Kamello bat, kamello bat, bai, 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 oso gaizki, gaina, nik ez dut sekula erre, eta hor errein behar nula, eta nire lagun erretzaiek esatea zen, nola nahi haitzean ez dezula, errezen dut, gaizki. Ta praka horiek, Andoni? Bueno, bakizu, jantzitekia jarrita. Claro, horiek ez ziren, Andoni, kulpa. Ja, oino, hola, tiro altukoa, farda paketez bezala, grazia indi. Ba, baina gero tendentzia markatu zuen, hori, Julián Muñoz egin amantzun hori. Zer, gauza markatu ditu, hori, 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 Zelen hasieran, kaso indizuenen Julenek eta epa, epa, tal. Baina, bueno, gogoratzen dugu ere bai Euskal Telebistako iragarki ezagun hori. EITB-koak zabal-zabalik. Zabal-zabalik, txapela duen familie baten parte ere izan zinen. Bai. Gogoratuko ite hau? Bai, bai, mesede. Behira. Tin tan tan tin tiga tin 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 tin tan tin tin tiga tin tin tan tan tin tiga tin tin tan tan tin tiga tin tin tan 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 tin tan tan tin tiga tin tin tan tan tin tiga tin tin tan tan tin tiga tin tin tan tan tin Epa! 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 Bai, goatzen ez gaina hori egin eta gutxira, jaiak programan parte hartu nuela. Eta Elgoibarria jo nintzen, jaitan da lagun batek esan zian. Banekin hemen zinela, ze jende entzuten duen, epa, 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 epa. Rada, urte askotan, horrein dire epako, epakoa. Lankide bat daukago, horreka esan, horrein dire zure telefonoa daukan apunta duta, Andoni, epa. Bueno, nahi esan diate, zera, EITB-ko, zera, barne, arxibo horretan edo, duela oso gutxi arte behintzat, nire izenaren azpian hor, ohar, ohar, jartzen zuela, elke bantzima el burro. Iragarki batean asko batean gainean egiten duela. Elke bantzima el burro. Bueno, hori seinale hona, jendeak ez da guztu egiten zaitu, Andoni. Bueno, agian seinalea da, arxioa berritu egin behar. Bai, ondo, ondo, onartzen dut zure, bai, oso ondo. Andoni, asto gainean dijoana eta larrubixik agertzen dena. Adios! Ze nik ustez, zu, serio, Euskal Telebistan asitzinela zure gorputzagatik. Ba, bai, izan daiteke. Hau da, nik ateratzen konklusia. Ez ederra izateagatik, baina gorputzagatik agian, bai. Nondik nora ateratako konklusioa da hori? Ez da konklusio azkar bat, ondo pentsatutakoa da, porque ze mataliz ikusi zaitu larrubixik. Ba, batzutan bai, Eta antzokitan ere, Baita. Bai, baina jendeak barriteu. Bueno. Azkenean hori da, beti showaren mesedetan, ez da? Baina barre nerviosoa izaten da, Andoni. Ez da barre, plan, da. Nik esango izutu hain indeten bideoa non ekin detela, eta izu, detaietan fijatuta, ez zau da gaizkian, Andoni. Ara. Bera, a ber.
para él hizo el paraíso terrenal, más conocido como Edén euskérico. Pero Dios se dio cuenta de que Anchón no era feliz y le dijo: Anchón, necesito una de tus costillas. Perdona, no sabía que tenías tres piernas. ¡Oh! ¡Virgen del amor hermoso! ¡Qué bestia! Ahora sé con qué harás los campos. Y estoy encogido, ¿eh? Me he duchado con agua fría. ¡Ha sido ella! Os expulso del Edén euskérico y os prohíbo volver a entrar. Tendréis que buscaros otro sitio. Bueno, arrieta barriatu da, ba... ondo zaudela, Andoni? Bai, bueno, azkenean, ba... Laura, nere lankideak ere inspiratu egin behar zuen, eta bueno, horretere... Horrein digerek, gaztelera zateratzen zaizu azento hori. Zein, horra euskaldura bezala? Bai, noski, behar ezkago? Ba, hortxe zeo, hortxe zeo. Zemat aliz izan zara zu Anchón, han eta hemen. Puf, Anchón, mundu guztia. Eta nik uste urtetan eta urtetan, jendeak kaletik Anchón, bueno, denet giretzen ziaten Andoni ez zik. Baina jendea hasi da ikasten. Zure izan ari kasi. Baina urtetan Anchón, Josepo, Josepo. Hoi beti Santi ugaldiak egiten zuen, baina. Eta zure Josepo. Nien ez Josepo, Josepo. Baina hortan, kampaina hundia egitzuten, beste, nik kanpora joan dagoan, Anchón, zure izen azein da, Anchón, bai asemanitakoan. Jendeak beti lotu izan du horrekin. Anchón, bai asemanitarekin. Bueno.